Guretzako beti gurasoak edukin dabe garrantzia handia, eta euren iritzia guretzako beti izan da funtsezkoa. Horregaitik orain dela urte batzuk, metodologia aldaketa guztien egaz hasi ginean, pentsa genduan aukera aparta izango litzatekeela gurasoak gela barrura sartzen. Aldaketa eta prozesu guzti honetan garrantzi handia edukin dabe irakasleak. Beti egon direlako prest gauza berri hauetan parte hartzeko, ez? Eta euren iritzia beti izan delako baiezko. Oso egun polita da, egun horretan ikastolako 3 elementuak batzen direlako. Alde batetik gurasoak, ikasleak eta irakasleak. Egun horretan danak egoten dira gelan elkarregaz, eta egun berezia da bai ikasleak euren gurasoekin harreman zuzena daukielako gela barruan, eta batez ere familientzako, ez? Egun hori benetan gogoratzen dabelako, gela barrura sartu direlako eta ikusi da bezalako euren seme-alabak gelan egiten dabezan ekintzetan parte hartzen. Guraso askori entzuten deutzego esaten, zelanen nahi daben etorri kastolara baumeak ikusten, edo behintzat zulotze batetik ikusten izatea. Eta oraingoan aukera daukie. Gurasoak gainera gelan egonda, lasaitu egiten dira. Bertan ikusten dabe, zeuden seme-alabak beste umeekin jolasten, lanean, eta lasaitu egiten dira, zeurak gurasoek badaki zelan egoten diran gelan, baina behin egun horretan ikusi egiten dabe. Eta gero beste guraso batzuk bai harritu egiten dira. Batzuk igual etxean dira purtsu betrastuago, baina gero ikusten dabe ikastolan dago zala oso formal, langile, beste ume batzuk dirala be bai, La verdad es que tener la oportunidad de venir a ver a los niños cómo realizan el día a día es una maravilla. O sea, estamos todas las amachus alucinando. Para empezar, lo formales que están en clase, cómo saben cada uno lo que tienen que hacer, dónde tienen que ponerse, dónde tienen que guardar las cosas, respetan más o menos al que está hablando. Y controlar a 26 niños y que estén quietos, la verdad es que es impresionante. O sea, nos tienen que dar la fórmula para hacerlo en casa. Encima verles, pues yo que sé, por ejemplo, hemos estado viendo matemáticas, cómo primero las practican jugando, cómo son capaces de relacionar con una rapidez impresionante y luego a la hora de hacer la ficha, pues de verdad, o sea, de quitarse el sombrero, estamos pero flipando. Y poderlo ver, pues o sea, para un padre no hay nada mejor. O sea, la verdad que estamos encantados. Irekien jardunaldi hau oso ondo dagoela pentsatzen dut, gainera ikusten dugu gurasoek etxetik gure seme-alabetako hiela rol bat etxien, gugaz dekoie gurasoekaz, nebarrebakaz rol bat. Ikusten dugu eskolan lagunekiko, andereño edo maizurekiko ze beste rol hori daukaten, guk etxean ezin duguna ikusi. Beste alde batetik bai aukera dakogu ikusteko nondik ateratzen den etxean kontatzen dauen horren beste informazioa, ez? Eta gainera ikusten dugu ez dauela, eurik ez dakoiela lan egiten duten sentsazio hori. Gauza pilo bat jolasen bitartez egiten dituztelako, ez? Eta oso esperientzia ona da gurasoek aukera izatea askotan, ziur nago askok pentsatu dugula zulotxo txiki batetik ikusteko aukera izango banu, hau da aukera hori, ez da? Behin, egun baten, eskolara etorri eta seme-alabakin egun hori pasatu ikusiz zer egiten duten, zelan egiten duten eta aukera bikaina, primeran. Esperientzia da super interesgarria eta beste ikastola batetan igual ez dekozu esperientzia hau.
eta asko gustatu zait, osea, eske da super interesgarria, niretzat, gutxienez. Me parece una buena idea el poder venir, el haber podido ver lo que hacen en la Guela todos los días y bueno, además ves un poco cómo se interrelacionan entre ellos, que también es muy importante, y también me parece que es importante que ellos nos vean, que venimos a la Guela, que estamos aquí, que somos parte también de la Ikastola, que no solamente les soltamos en la puerta y nos olvidamos ya de todo. Y bueno, me gusta cómo he visto cómo hacen ciertas cosas, por ejemplo las matemáticas, cómo lo hacen todo jugando en tiempos cortos para que, pues un poco para que no se aburran, cambios de actividad rápidos, no sé, me está gustando lo que estoy viendo, la verdad. Bueno, guretzako irakasle moduan oso aukera ona da, gurasoei erakustea gelan benetan zer egiten dugu, neurek ulertzeko egunerokoa zer dan, askotan kontatu egiten dautzegu, baina ikusteko aukera daukie. Eta beste alde batetik harremanak estutzeko, bai, eurentzako hurbilago bihurtzen da azkenean eurekiko harremana, eurek hurbilago ikusten gaitu, guk eurak bai, empatia hori sortu egiten da berez. Alde batetik uste dut umeentzako oso garrantzitsua dela egun hau, egun honetan umeen bi munduak elkartzen direlako, familia eta ikastola. Beste alde batetik, egun honetan, 26 umeak protagonistak dira. Eta danok nahi dugu gurasoi erakutsi zen badakigun, zer egiten dugun, zer ikasi dugun. Eta orduan nik uste dut oso aukera ona dela familiekaz eta gurasoekaz konpartitzeko bizipen asko. Horregatik nik uste dut umeak oso posi dagozala eta egun horretan oso harro sentitzen direla. Guretzako oso dugu polita zen hori. Aitatzen, gure txikitzari joango gara ikusten.